Zuzenketekin hasiko gea. Bueno, hemen dugu Idurrezki Isabel, Beasaindarra, kazetaritzan eta antropologian lizentziaduna, eta Euskal Herriko Unibertsitatean kazetaritzako irakaslea da gaur egun. Andoni bezalaxe tesi doktorala bukatzen dabil, eta bere tesi doktoralaren gaia da pixka bat Euskal izendigetik abiatuta, genero eta nazio identitateak nola eraikitzen diren aztertzea. Hori antropologiatik eta komunikazioaren alorretik ikertuta. Bueno, kazetari gisa askok ezagutuko duzue, edabide askotan eta urte luzez jardundu lanean, ez bakarrik albisteak idazten, baizik eta urte askoan iritzi artikuluak eta bueno, pentsamendu forma batzuk sortzen, ez da? Eta bueno, azken aldia, ba, euskalgintza eta feminismoaren arteko loturak pentsatzen ere bai. Eta bueno, ba, gaur hitz egingo dugu abertzaletasunarekin zer gaiari erantzuten saiatuko da. Segurazki, orain arte egin dian hainbat lekuan hitzetatik, ba, hau beste leku bat, uste dut, diferentea izango dela baita ere. Beraz, nahi duzunen. Bueno, azteko egunon denoi, eskerrik asko, tortzeagatik. Eta, bueno, pixka bat plaza zailean topatu dut nire burua, ez? Jakinik nire aurrekoa izan dela orain arteko analizirik onena eta urrena lehendakari gai bat datorrela. Beraz, bueno, pixka bat ulertu urduritasuna. Bueno, nire gogoeta kezka batetik abiatuko dut. Eta ziur aski ezer resolutiboa ekartzea baino kezka batzuen plazaratzea da gehiago. Eta kezka horren abiaburuan edo daukadana da, nortasunez euskaldun naizela, kultur nortasunez, borondate politikoz euskal herritar, eta horren bestez, eta derrigorrean, abertzale eta independentista naizela. Eta zergatik diot kezka, ba, balirudikeelako, eta nik impresio hori jasotzen dut behin eta berriro, ez, garai berri esaten diogun honetan, nolabait herri kultur identitatearen aldarrikapena eta beraz abertzaletasuna itxusi gertatzen zaigula. Baita ni bezala kultur nortasunez euskaldun, borondate politikoz euskal herritar eta derrigorrean eta horren bestez abertzale eta independentista garen askorentzat ere. Herri nortasunaren itxusitze horri bi adar sumatzen dizkiot. Nolabait esango nuke sakonean kontrajarriak, baina kurioski honetan bat egiten dutenak. Herri izatearen edo abertzaletasunaren itxusitze horren adarretako bat nik ustet kokatzen dela gaur egungo mendebalde oro hartzaileko pentsamentu izate hegemonikoan. Hor giltzatzen dela. Nola baitez. Zer esan nahi dut, pentsamentu izate hegemonikoa diodanean, eta azpimarratu nahi dut, pentsamentu edo ideologia baino areago izate batez ari naizela. Hau da, gugan gorpuzten diren pentsamentu sorta eta praktika sortetaz. Nik uste dut, gure, zera ez, gure artean, mendebalde oro hartzaile honetan, garai, ez dakit ez, postmoderno, hipermoderno edo, dena delako hauetan, berezitzen edo ezaugarritzen gaituena bereziki dela lilura bat, ez? Eta da guztia eta bereziki askatasuna norbanako bakoitzean gauzatzen dela, mamitzen dela, hasi eta bukatzen dela. Dena norbere buruan hasi eta bukatzen dela sinesteaz. Nire ustez hor artikulatzen da fede berria. Horren bestez, norbanakoa bakoitzaren interes eta borondatearen araberakoa da. Edo bestera batera esan da, norbera bakoitza nahi duena da. Nahimena, erabakimena eta askatasuna ezerk baldintzatuko ezpalu bezala. Zer aratz eta baldintzaren gabekoa balitz bezala. Hau da, nigan hasten da mundua eta nigan bukatzen da.
Askotan ikasleekin hizketan eta hola gai hau ateratzen denean esaten diet gu funtzian IKEA jendea garela, ez? Oso ondo labiurbiltzen gaituela zer garen IKEA-ren lelo nagusiak. Hau da, nire etxeko errepublika independentearenak. Azken batean, etxeko pareta gotortuen artean gara nor. Hormek egiten gaituzte liurre. Eta paradoxikoki zenbat eta esi gehiago, orduan eta libreago. Ez pentsa askatasunaren izenean ze gauza saltzen zaizkigun, segurtasun kamerak, zera ez, ate gero eta blindatuagoak, hor sentitzen gara. Aske, naiz eta 30 metro kuadroko askatasuna izan. Alde horretatik, eta bueno, ikaslekin gai hau jorratzen dudanez, askotan esaten diet baita ere gaur egun edabideetako sailik politikoena gertakarien ataletakoa dela. Batez ere, gure artean gehien saltzen diren tirada handiko egunkarien artean. Hau da, zenbat lapurreta, ze titular tipo eta ze espaziorekin, zenbat eraso, zenbat hilketa, nolabait ondoko bizilaguna, etxai, psikopata, hiltzaile bihurtzea. Urkoa beste egitea, bestea mehatxu. Nik uste dut hor dagoela gure sakoneko pentsamentu eta izatearen mamietako bat. Eta horren segida da gure kideenganako errezeloa eta segurtasun eskaera izatea askatasunerako bide. Hau da, askatasuna autoa da. Autoa, kotxea, autokarabana, autolaguntza, autosuperazioa. Eta pentsamentu izate hegemoniko horren lerroetako bat kosmopolitismoaren ideologia litzateke nire ustez. Hau da, ustez itxiak diren identitate kolektibo eta komunitarioetatik ies egitea norberarena askatasunez eraiki ahal izateko. Kultura askotarikotasuna, aukera, borondatea, elkarbizitza, askatasuna, unibertsaltasuna, hiritartasuna, bidaiatzea, kontzeptu funtsezkoak gure artean. Eta horrekin lotuta azken batean likido garela diogu. Isuri malgu irristakor etengaben nahi dugun identitatera biltzeko gai. Baina horrek eragiten diguna da askotan ezin garela ezertan gatzatu, ezin garela ezertan mamitu. Eta klaro, gorputzaldi likido horretan nazioa, herria eta zeresanik ez aberria berun zaizkigu, zama ikaragarriko lasta. Baina eraberean eta kontraesankorki, likidotasun hori bera norberatasunaren galgarri zaigu. Hau da, gure ezurdura sakoneko ni diferentziatu eta berezi horien premia gauzatzeko zailtasun. Horren bestez, behar ditugu ainguratxoak, nortasun ainguratxoak. Isuri horretan, niari eusteko eta ainguratze horren parte da herri nortasuna. Baina pentsamentu izate hegemonikoak ainguratxo horietako bat izatera murriztu du gehienez ere herri identitatearen neurri egoki eta zilegia. Hau da, benetako komunitate sakonarekin baino, benetako jende arteko loturekin baino, txobinismoarekin zerikusia duena, ez? Ba, aldian aldiko ekipo eta partidekin, aldian aldiko jaiekin. Bai? Bueno, hori alde batetik abertzaletasuna edo herri identitatearen aldarrikapena itxusitzera eramaten gaituen adar edo lerro bat. Eta bigarrena, niretzako berriagoa dena eta kezkagarriagoa nolabait, eta da mugimendu eraldatzaileetatik datorrena. Hau da, nolabait, lehenago deskribatu dudan, gure sakoneko izate hegemoniko hori, edo ideologia sakona, ideologia hegemonikoa, edo hori eraldatu nahi duten proposamenek ere, momentu honetan, nire ustez, gure artean bederen, herri identitatearen aldarrikapena itxusitzeko joera hartu dute. Hau da, ezkerrak hori itxusitzeko joera hartu du. Eta ezkerra dio danean diot, botere eta baliabideak
era justuagoan banatzea xede duen pentsamundu eta praktikak batzen dituen sektorea, ezta. Alde horretatik balirudike gaur egun ezkerraren borroka zilegi bakarra baliabide materialen eta haien kudeaketarako boteren banaketa hobe baten aldekoa dela. Hau da, bizimodu justuagoan eta bizitza bizigarriagoaren aldekoa. Baina hori guztia, diodan bezala, baliabide materialetan oinarrituta. Elikagaien irismenean, etxe bizitzaren irismenean, lanbaldintza eramangarrien irismenean, bizitza fisikorako zerbitzu honen irismenean. Edo ikuspegi klasikoago batetik esan da, klaseen parametroetan ezarrita, ezta. Bide batez, niretzako behintzat oso kontzeptu zaila da gaur egun, eta dakit eztabaidarako iturri izan daitekeela hemen, baina jarri nahi dut puntua. Oso zaila egiten zait niri gaur egun klaseen definizio klasikoetan eroso aritzea, ezta. Ze oso konplexua iruditzen zait, eta esango nuke gure artean, gure inguruan, gutxi asko ia denok garela klase ertain gustu eta espektatibetan, hau da, izate sakon horretan, naiz eta gero eta prekarioago izan baliabide eta ondasunetarako irismenean. Nik uste hor sortzen zaigula sekulako kontraesana, ez da. Batetik gure espektatiba desirak eta gure autoikuspegia, eta bestetik benetan horren gauzatzen materialaren inguruan gertatzen zaiguna, ez? Bueno, esaten nuen bezala, ezker edo mugimendu eraldatzaile horietatik sumatu dudan joera izan da, ba, herri identitatearen afera, kanpora uztekoa, eta askotan gainera esentziarekin eta nazionalismoarekin eta horren bestez eskuinarekin lotzekoa. Bai? Edo gutxienez, bigarren mailako auzitzat uztekoa, subjektua esaten den hori zabaltzeko, trabatzat jotzekoa. Eta galdera da, edo sortzen zaidan, edo kuriosoa egiten zaidana, edo niri zalantza handiena sortzen didana da, zer den independentismoa herri identitatearen aldarrikapena ezpada. Hortik nire deserosatasun edo galdera edo kezka. Bueno, abiaburuko kezka hori ikusita, ekarri nahiko nituzke hiru irudi edo hiru gertakari bi oso berriak, bat zarragoa eta noizbait erabili izan dudana gai honi buruz hitz egiterakoan. Eta, bueno, pixkoat leheno, Andoniren hitzaldia oso amaieran harrapatu dut, eta entzun diot esaten, piztinara salto egin duela, nahiko lehorrik eta ondo atera da. Ni ere, honekin pixka bat, piztinara salto egingo dut, ez dut, esan dut ez da oso landutako gauza, baina, bueno, botako dut. Lehendabiziko irudia, pasaden igande gauekoa. Bai, jende askorentzako irudi disgustagarria. Hola, handi bat entzun zitekeen, ez? Hor nonbait. Bueno, batetik Mariano Rajoy eta PP-ko bere kideak Genova kalean, ba, ospakizunetan eta beko argazkian Unidos Podemosekoak, ba nolabait galtzaile. Ezta? Eta honen aurrean, bueno, galdera bat baino gehiago sortzen dira. Azken egunetan honen gaineko iritzi komentario analisi eta galderak besterik ez ditugu entzun. Baina nik nolabait oinarrizkoena jarriko dut mai gainean, oso primarioa, ez? Eta da zer ematen du Rajoyk. Bai? Ze ziur hemen gauden inori koste egiten zaigula ulertzea, naiz eta galdera oso simplea den, zer ematen duen Rajoyk, ez. Presidente plasma batek, ez dagoenak, karismarik gabekoa, ustelkerian itota, bueno, erretolika luzea izan liteke, baina hala ere irabazle.
Bigarrena, egun batzuk lehenagokoa, Erresuma Batuan, Brexitaren inguruan egindako galdeketarena, eta ekarri ditut irudi hauek nolabait emaitzarekin working class hori nolabait egin delako errudun eta nolabait demonizatu ere ez. Eta berriro ere hemen guk ez dakit nolabait esatearren analisietan eta gabiltzanok hain esplikagaitza zaigun galdera ez. Zer ematen dio Brexitak Suderlango langile familia bati? Hor, bigarren argazkian ageri dena Inglaterra iparraldeko Sutherland hiriko langile auzo bat da, nonbait langabezi tasak Erresuma Batuko handienetakoak dituzte eta Brexitak Brexitaren irteeraren aldeko botoak sekulako arrakasta izan du hortxe, ezta. Hau atzeragokoa da eta pertsonalagoa da nolabait. Hau Cabo de Gata da Almerian. Noizbait kontatu izan dut hau, baina bueno, niretzako hainbat gauzaren pizgarri izan zen eta berriro kontatuko dut. 2013ko udan han izan ginen oporretan, gaur gure oporlekuak ez zeukan inolako zer ikusirik hor ikusten diren irudiekin, baizik eta gu geunden hondartza zoragarri baten etxe zuri ze inguratuta, baina itsasora begira, baina gure atzean hau zegoen. Eta gure alabak han lagun bat egin zuen hondartzan. Paki izeneko zortzi urteko neskato bat bere gurasoak bere gurasoekin horrela bizi zena. Hau da, aitak lan egiten zuen negutegi baten eta kontatu zizkigun gauzen arabera zortzi urteko umearen bizipenek gure arteko zortzi urteko ume gehienen bizipenekin ez zuten inolako zerikusirik. Esate baterako eramaten zituen beti hondartzan murgiligarian egiteko antijoietako batzuk, ez? Hola katiatuta eta munduko altxorrik handiena balira bezala, ez? Eta esan zigun komunioko oparia izan zuela hori. Gure alabak horrelakoak ekiditu 40.000 eta bigarren momentuan ja despistatzen du eta galtzen du hori, ezta? Bueno, kontua da Pakik eta bere amak eta anaiak pasatzen zutela egun guztia hondartzan aita joeten zelako negutegira lanea eta uzten zituen goizeko 8:00 eta itzultzen zen ze ordutan eta jasotzen zituen. Eta egun guztian pasatzen zutenez etxolatxo bat egiten zuten erosoago egiteko. Eta etxolatxo hori zen 4 zutoin eta horrelako Espainiako bandera handi bat, ez? Hau da, Espainiako banderak ematen zien babesa. Eta etengabe sortzen zitzaidan galdera da, zer ematen dio Espainiako bandera horrek gure ikuspegitik ezin bizita dabilen Pakiren familia horri. Bueno, galderak hor daude eta saiatuko naiz erantzuntxo batzuk ematen lehenengotik hasita. Zer ematen du Rajoyk? Gaur egun entzun ditugun analisi askotan, aipatzen dena da egonkortasuna, ez? Nola baiteko estabilitatea eta dagoen apur horri eustea, zera ez? Deskalabru haundirik gabe eta asaldadura haundirik gabe. Eta esaten da gainera Brexitarenak ere izan duela eragina estabilitate bilatze horretan. Nire galdera da hori bakarrik ezezkoan nago ez. Zer ematen dio Brexitak Sutherlango langile familia horri? Migranten ustezko erasotik babestea, hori da hipotesietako batez, hor da bilena, ez da? Xenofobiaren arrastoa, edo xenofobiarekin bat egitea leporatzen zaio langile klase horri. Hori bakarrik da, eta zer ematen dio Espainiako bandera handi horrek Pakiren familiari. Eta erantzuna ere, han Almerian eta galdezke ibili ginenean, zentzu berean zetorren. Ezke kanpoko jende pila bada, atorreztak izatea, xenofobiaren arrastoan. Ziur aski eukiko du gauza askotatik eta horietatik denetik ere bai. Baina nik uste dut, honek guztiak eta graduazio diferenteetan, baduela gaur egungo mendebaldar askon
sentipenarekin, ez? Eta azken batean, esango nuke dela, globalizazioaren eta neoliberalismoaren azken ere untxiek, edo eta neoliberalismo globalizatuaren arpilatze masiboak, jende askoren artean sortu duen egonezik handienak edo erabakimenarekin duela zerikusia. Hau da, norberaren burujabetza eta kontrol faltarekin. Bi ardatzetan esango nuke. Batetik, norbere bizitzaren giderrei eusteko zailtasuna gero eta handiagoa gertatzen da, ezta. Ematen du, lehenago, erabaki jakinek ondorio jakinak zituztela. Hau da, bizitzan aurrera egiteko bidea zuzenagoa edo zela, ez? Hau egiten baduzu, hau jasoko duzu ordainetan. Kausa efektoak nolabait kontrolagarriak zirela. Beraz, norberaren baitan edo norberaren esku zegoen nolabait erabaki zuzenak hartzea eta norbere bizitzaren kontrola izatea. Orain bizitza edozein momentuntan hankaz gora jardakizkiguken faktoreak askoz ere gehiago eta kontrola gaitzago sumatzen ditugu. Eta nik uste dut krisi esaten diogun azken erauntzia sortu duela efektu hori asko, ez da, gugan, ez? Zenbat jende, ze sorpresa, ez? Zenbat langile, jo, ba, nioen arte oso langile txintxoa izan naiz. Eta egin dut eskatzen zaidan guztia. Eta bapatean, ba, ez da git, hori guztia, areazko gaztelu bat bezala goitik bera erortzen da. Eta bestetik, kaltetzen gaituen hori gero eta ikusezinago kontrolagaitzago dela, ez da. Nori eskatu ardurak edo norengana jo kontra egitera, aurre egitera, gero eta zailago zaigu, ez da. Non daude ugazabak esate baterako, edo non daude benetako agintariak, ez? Nun sentitzen dugu benetako boterea. Beraz, nik ustet, Rajoyk edo Pakiren familiak bere egindako Espainiako bandera erraldoiak eta horrek ordezkatzen duen Espainiako espainiartasun, herri identitate, gutasun, itxi baten gotortuta egote horrek baduela nolabait erabakimena berreskuratzeko nahi horretatik. Jendearen bizitza kontrolatzeko nahitik. Eta gauza bera, ba, Britania hartasun gotortu horredri eutxi dioten askoren aldetik ez. Norberaren bizitza kontrolagarri egiteko bide edo izango litzateke. Bueno, ez da kasuala, eta horrek ere azterketa luzerako emango luke, ba, bai Espainiako estatuan, hauteskunde emaitzetan, ba, nolabait rajoyismotik kanpo geratzen diren eremuak, zera ez, autonomia erkidegoa eta Katalunia izatea, eta Brexitarenean ere ba, Eskoziak edo Ipar Irlandak beste norantzko bat hartzea. Bueno, hiru adibide horiena bota nahi nuen, eta berriro ere itzultzeko hasierako kezketara edo hasierako kezkara, ez? Zergaitik herri identitatearen aldarrikapena abertzaletasunarena egiten zaigun gaur egun hain itxusi eta trabagarri. Bueno, hiru adibide hau jarri nahi nituen herri identitatearen aldarrikapen zenbaitek gaur egungo munduan jokatzen duten rola eta hartzen duten indarra erakusteko. Diot, zenbait adierek eta nolakotasun zehatz batzuekin. Eta beraz, bueno, itzultzen naiz hasierako zera, ez? Herri identitatea itxusitzen duten bi joera hoietara. Alde batetik, izate edo pentsamendu hegemoniko horren ikuspegitik, ba nahiko normala zait, ez? Herri identitateen eta bereziki aspiratuen inguruko aldarrikapenak ez auspotzea eta eragoztea. Edo behintzat, lehenu aipatzen nuen neurritasun egoki horretara
eraman eta hor zedarritzea. Eta esaten nuen leno, ziur aski, nitasun berezi horiek gauzatzeko dosi txikietan beharrezko dugula, ez? Baina pentsamentu izate hegemoniko horrek oso ondo jartzen du neurria. Eta klaro, esate baterako, ba, Brexitarena eskapatu egiten zaio nola baita, ez? Hor, fugatxo bat dauka, ez da. Baina, bueno, azken baten, pentsamentu izate hegemoniko horrek gauzak bere horretan gera daitezen du helburu, bai? Panorama geopolitikoan, hau da, ba, munduaren panoramak berdin segi dezala mugen aldetik, eta bai sakoneko ideologiaren ikuspegitik ere. Hala ere, askoz ere bitxiagoa egiten zaidan alde horretatik da, ezkerrak ulertuta ba, eraldaketarako gogo duen pentsamendu eta praktiken multzo bezala, ba, nolabait arbuiatzea herri identitateen aldarrikapena, ez? Horri uko egitea. Arestian aipatu bezala, ba, gaur egungo diskurtsoetan etengabe aipatzen dena botere eta baliabideen banaketa bidezkoago baten bidez bizitza bizigarriagoa egitea litzateke helburua. Baina ta hemen dator nere baina, hau da, bizitza bizigarriagoa ez dela baliabide materialez soilik egiten, hau da, jendea ez dela ogiarekin bakarrik bizi. Elikagaiak, etxe bizitza, lanbaldintza eramangarriak eta zerbitzuak ezinbesteko dira bizitza bizigarriago hori bermatzeko, baina ez aski. Bai? Esango nuke, bizitza duin eta bizigarri baterako bereziki funtsezkoa dela norbera nor izatea. Hau da, bakoitzak bere buruaz zein inguruaz duen ikuspegia, ulermena eta errekonozimendua egiaz, lasai eta libre gauzatzeko aukera izatea. Edo bestera batera esan da, autoikuspegia, autoulermena eta autoerrekonozimendua zilegiztatzeko posibilitatea. Nik uste dut, hau, orain esan dudan guzti hau, oso argi ikusten dugula gaur egun sexu genero sistemaren parametroetan. Bai? Esate baterako, sexu orientazioari dagokionez, inoren duintasun eta bizitza bizigarriago bateko baldintza bezala jartzen dugu bakoitzaren autua izatea. Bai? Izatea heterosexuala, homosexuala, bisexuala, trisexuala, aldaera guztiekin. Eta gauza bera, sexu identitatearekin. Bai? Zenba, diskurtsoan eta praktiketan gero eta gehiago daukagu, ez da. Gauza bada, zer jaiotzen garen eta beste gauza bat zer garen. Hori asko errekonozitzen da eta ezkerraren banderetako bat da. Nor izatearen, identitatearen aldarrikapen zehatz bat. Beraz, hori harrigarria egiten zait, sexu genero sisteman hain argi ikusten dena, herri nortasun identitatearen auzian ba, hain bestela ikustea gaur egun. Ildorretatik, aipatu nahi nuke, Bourdieu soziologoak aspaldi desglosatu zuela kapitala, ez, boterearen azterketa egiteerakoan. Eta nik uste dut nahiko erreminta zorrotzak eman zizkigula ondasun materialen banaketa ezbidezko aparteko baliabide gabeziak detektatzeko. Eta horren bestez botere sare eta zapalkuntzak ikusteko. Kapital ekonomikoa aipatzen zuen Bourdieuk, baina baita ere kapital soziala, eta baita ere kapital kulturala, eta baita ere kapital simbolikoa. Eta alde horretatik, jakin badakigu, ondasun eta baliabide kultural guztiek, kultur sistema guztiek, hizkuntza guztiek, ez dutela kapital bera, ez dutela balio bera. Eta kapital kultural gehiago edo gutxiago izateak, kapital simboliko gehiago edo gutxiago emango digula. Azken batean, kapital kultural zein simbolikoan, hierarkia ukigarri bat dago. Ezagutzena, jakituriarena, zer kontsideratzen den jakintza eta zerrez,
zer kontsideratzen den gustua, zer kontsideratzen den egokia, ez? Hau da, non erabakitzen da zer den jakintza eta zerrez, edo non erabakitzen da zer den kultura eta zerrez, non erabakitzen da zer den ona eta zer den txarra, zer den polita, zer den ederra, zer den itxusia, non ezartzen dira kanona, ez? Askotan hizkuntzak berak determinatuko du kanonera sarbidea dugun edo ez. Ze gauza diferentea, ezta? Eduki bera frantsesez idaztea edo euskaraz idaztea. Non jarriko gaituen batek eta non jarriko gaituen besteak. Frantsesez, gazteleraz edo euskaraz aritzeak leku diferentean jartzen gaitu. Eta nik uste dut hemen gauden gehienok egunero nabaritzen dugula hori, egunero bizitzen dugula hori. Ze diferentea, esate baterako, Laura Mintegiri buruzko prentsako artikulu batean, la eskritora baska irakurtzea, aurkezpenean, edo Julia Otxoari buruz, la eskritora utxutxean, ez da? Hor badago, zera ez, ispilu joko handi bat, ez? Edo Angela Davisen anekdota jakina, ez da? Nola estatu batuetako zera ez, segregazioa indarrean zegoen garaian nola joan zen Zapata denda batera, mespretsuz hartu zuten, baina frantsesez hizketan hasi zenean, ja, ongi etorri abegikorra egin zioten ez. Nola zuritu zuen frantsesez aritzeak Angela Davisen belztasuna kasu horretan ez. Edo neri maiz-maiz ikasleekin gertatzen zaidan gauza bat, hau da, orain badaude euskarazko lerroak, badaude gaztelerazko lerroak, baina batzutan hautazko ikasgaietan eta ez dira taldeak osatzen eta jakina sakrifizioak egiten direnean irudika dezakezue nortzuk sakrifikatzen diren. Hau da, euskarazko ikasleak inkorporatzen dira gaztelerazkoetara, ez? Eta hori gertatzen denean, jendaurreko aurkezpenak egiten dituztenean ikasle euskal noietako hainbat lotxatu egiten dira gazteleraz azentua dutelako. Alderantziz, parean dituzten gazte euskal herritar gazteleradun elebakar hoietako inorrezta lotxatzen elebakar delako. Ze elebakar izaten dira gainera gehienak, ez? Odan pentsa hizkuntza batek oraindik ematen digun kapital kultural eta simbolikoa eta besteak ematen diguna, ez da? Bueno, honekin lotuta hasieran esan dut, bueno, hori sorpresa, hori berandu xeago. Hasieran esan dut, egungo pentsamendu hegemonikoaren mundua nian hasi eta nian bukatzea sinistea dela. Kosmopolitismoak nolabait azpimarratko dizkigu askotarikotasuna, individuala zein jendartearena, multikulturalismoa, aldagarritasuna, baina nire ustez funts monolitiko eta aldaezin baten oinarrian, hor bermatuta. Hau da, norberaren buru askitasunaren liluran. Eta ni hori, buru askitasun hori kontsumituz elikatzen da. Elikatu eta asetu ezezik gainera egin egiten da. Ni geroz eta gehiago kontsumitzearen bidez sortzen dudan ura naiz. Ez bakarrik bizi esperientzietan, inkluso esperientzia fisikoan ere, ez da? Gorputzaren moldaketa eta guzti azkenean kontsumotik dator. Funtsean, kontsumismo basatian oinarritutako kapitalismo basatiaren logika askotarikotasunez mozorrotutako zilindro homogeneizatzailearena da. Hau da, hiri handi eta bakar batekin nahi du mundua, eta munduko biztanle guztiak berdin erreferentzia, espektatiba eta desiretan. Zorionerako erreferentzialitate bakarra kontsumitzea. Horren bestez, eta nire irudiko, klase borroka bezain askatzaile eta eraldatzailea da herrikultur hizkuntza nortasun aspiratuen aldeko borroka. Arestian aipatu dudanez, sexu genero sistemarekin hori ala dela guztiz barneratuta daukagu. Hor garbi ikusten dugu, ez ordea herri eta kultur identitatekin.
Ezinbestekoa da, nire ustez, bizitza denentzako bizigarri eta duinik lortuko bada, ba, nortasun hori ere, nor izate hori ere, aldagarri eraldatzaile bezala konsideratzea. Eta horren bestez, funtsezko tresna da, askatasuna askotariko eskaintzaren mozorroz jantzi, baina egiaz, erreferentzia, espektatiba eta desioetan homogeneo eta berdin egiten gaituen egungo kapitalismo kontsumista oro jantzaileari aurre egiteko. Eta, bueno, pixka bat, nik atxeden hartzeko eta zuek atxeden hartzeko, eta nire ustez, oso ondo laburbiltzen duelako, zera ez. Bueno, bihar hasiko da Euskal Herria zuzenean, ez gaur hasten da, bai, Euskal Herria zuzenean festivala, Lekorneko garro gazteluko zelaietan, eta horko kantu edo ereserki denaren bigarren estrofak uste dut oso ondo laburbiltzen duela, orain azken zeran esan dudana. Eta jarri engoizuet entzuteko, denboraz ondo gabiltz? Bai, inporta zaizue? Ez. Bueno, aire ezpe kantatzen dute Aitor Renteria Txato zenaren adiskide eta lankide izandakoa da letra. Ai, ez dakit entzuterik. Zerbait iman bartzaio. Ajosan egiten zen garaian orduko egin ginuen kantua, Eskolegia zuzenean festivalekoa. Iresker. Arrosako zolan kantu zirimolan naize eta telebistan ez gaituzten modan Euskararen gara lokarri azkarra honetako burre artizaga zazpion agilez utxuta egilez orainata geroa ez dita izke berez konzertunen bidez musika ez diez euskal izen ta izan abetikoz bat bitez zazpion agilez utxuta egilez orainata geroa ez dita izke berez konzertunen bidez musika ez diez, euskal izen ta izan abetik otz babitez. Kokata hamburesa, euskaldu badresa, gustua galtzea ere zer du. Endura irigute, bihotza bertute, izaki kronikoak egin nahi gaituzte. Jorezan upara, gorak iandaba, multinazional oien herria ezkara. Retoira gortzikar, kanako zitan dar, norbedera izateko ardezagun indar. Korsikar, kanak auzitan dar, norbedera izateko ardezagun indar. Zagunindar.
daki guke kantatzeko eta unkitzeko parada, baina bueno, ez da testu ingurua, ez da. Bueno, interesatzen zizedana bereziki bigarren bertso hau zen, ez da, izaki klonikoak egin nahi gaituzte, jodezagun bada, goraki aldaba, multinazionaloien herria ez gara, Breto eta Korsikar, Kanak Oksitandar, norbera izaiteko artezagun indar. Ez da, ezer berria, nik uste gure abertzaletasunean aspaldi txertatutako ideiak eta proposamenak direla. Bueno, loreako antzik presa sartu din ikusten nuen, oso soberan inbilela, bueno, orduan bizkor. Bueno, onartekoan konturatuko zeineten herri identitatearen edo abertzaletasunaren aldarrikapen bat egitearen alde nagoela edo bintzat borroka eraldatzaileetan hori oso kontuan hartzearen alde. Claro, hor sortzen zaigun beste kuestioa da nolakoa egin hori, ez? Eta Andoniren azken partetik ulertu dudanez, bera ere aritu da horretan, ez da. Bueno, bi irudi hauek ekarri ditut, bandera bera delako. Hau da, Pakik den familiak bazuen bere bandera, nik badut nerea, baina oso adiera desberdinak ditu niretzako lehendabiziko irudiak eta bigarrenak. Ez dut uste esplikatu behar dudanik, ez lehendabizikoa Iruñean, San Ferminetan debekatutako zerbaiten aurre egiteko modu bat da, bigarrenak beste tankera bat daukaz. Da. Bueno, pixka bat, gu honetan guztian nola kokatu, ez da. Lehen aipatzen nuen, azken boladan sumatu ditu dala, bi joera horiek nolabait herri identitate edo abertzaletasuna itxusitzeko joera horretan, eta nolabait ekarrita aldekotasun eta kontrakotasunera, hau da, herri identitatearen aldarrikapena hobesten dutenena eta bestera bateko dikotomia edo planteatuz bestetik argi ikusten dutena edo gaitzesten dutenena edo aldatu beharra edo bueno, ikusten dutenena labur bilduz edo bi proposamen edo ikusten ditut mai gainean bereziki hizkuntzan, ezta. Eta batetik legoke hizkuntza, kultura, ohitura, lurralde, historia, etnizitate, parametro finko itxi eta aldagaitzetan oinarrituta ikusten duen joera zera, ez da, herri identitatea edo abertzaletasunaren fundamentua nola bait, ez da. Eta hor geneukake naturalizazioa gu eta haieken arteko muga iragangaitza eta kolonizatzaile ariketa ezinezkoa. Bai? Eta bestetik, herri identitatea zer berez ia atzeman ezin unean uneko aldagarri eta eraiki ez ezik norbanakoaren arabera konplexu eta errepika ezin gisa planteatzen dutenena, ez? Eta lehen aipatzen nuen aurreneko paradigma horrekin edo ezkonduko litzatekena, ezta norbere buru gaintasunaren ikuspegi gezurrezkoan askatasuna eta borondatea modu aratz eta berezkoan existituko balira legez, bestelako baldintzagarririk gabe. Bueno, nik proposatu nahiko nukeena edo da behar dugula, ez? Nola baiteko herri identitatearen aldarrikapena, independentista garenok, lehen esan dudan bezala, nik nire bururako, ez? Hau da, kultur nortasunez euskaldun eta borondate politikoz euskal herritar nahi zenaren kideentzako uste dut behar dugula tresna hori lantzea. Kontua da nola landu 21. mende honetan baliagarri izan dakigun eta batzuei hainbateko arazoa sortzen digun zabalkunde, itxaste eta gizarteratze prozesuetan nola jardun ikusteko. Nik proposatuko nukeena da abertzaletasunak berak historian ere egin dituen ekarpenak berrikustea eta zer aprobetsa dezakegun edo zer ez aztertzea. Esate baterako oso ohituta gaude Sabino Aranarekin lotzera eta Sabino Aranaren irudi jakin batekin lotzea abertzaletasunaren
oinarria, bai? Nik uste amu asko jaten ditugula askotan, eta kendu gabe hor egon daitekeena, baina gozat estu inguruan eulertzeko. Hauek, hiru afixa hauek, Jon Zabalo txikik, 1921-1926 artean, Euskal Estatutuaren alde egindako kanpainarako diseinatutakoak dira. Eta nik uste dut oso aktualak direla beraien zartasunean, ezta? Lehenda biziko kartelean ezartzen dena, ez? No hemos nacido en esta tierra, pero queremos vivir felices en ella. Iruditeria, eramaten gaitu, eramaten gaitun tokira, ez? Botaremos el estatuto. Oso dei zehatza eta oso kolektibo zehatzari egina. Leno ando niri entzun diot, gure eskudagoren kantuan Espainiari erreferentziarik etzaiola egiten. Nik esango nuke baietz, ze izenen zerrendatzea dagonean, nik esango nuke badagola Rosa, badagola Antonio, badagola Javier, oza, izenen bidez joko hori egiten dela, zenbateraino aski den edo ez, hori beste eztabaida bada, ezta. Bueno, beste kartela, ez? El estudiante pobre tendrá acceso y protección en la Universidad Vasca, ez? Mezu soziala hor ere, ez? Eta, bueno, hirugarrena asko oso deigarria eta polita iruditu zitzaidan, ama, zure semeak soldadutza Euskal Herrian egingo du, ez? Hau da, oso eguneroko bizitzako kontuetara eta oso kontu sozialetara ekarri zela ja garaian abertzaletasunak ekarri zuela, ez? Gutasunaren lanketa hori. Ez, hor, oraindik. Bueno, horrekin lotuta, 60ekoetan esate baterako beltzasunari erreferentzia egitea, oso gauza, edo beltzetan, estatu batuetako beltzen borrokan hartzea aingura abertzaletasun eraberritzaile horrek oso gauza interesgarria da, ez? Kennedy gure anaia da kantatzea, edo Martin Luther King izatea jende askorentzako ipar bat, ez? Ze aukeratu zitezken beste gauza batzuk, aukeratu zitezken beste epika irabazle batzuk, baina beltzena aukeratu zen, identifikazio zehatz batzuk egin ziren. Ez do, 13ren ekarpena ere aldertetik, eta garaiko jendarterako oso interesgarria iruditzen zait, ez? Txoriak txori bezalako kantu bat askatasunaren aldarrikapena dena funtsean, hau da, askatasun, ezagut, kasik erabateko batena, hori gure bezalako jendarte batean, iaia himno bihurtzeaz meritu handikoa iruditzen zait, ezta? Edo meritu handikoa iruditzen zait, 70ekoare, 80ekoen hasieran jada nolabait abertzaletasunarekin zerikusia duen mugimendu feministak Angela Davis hartzea bere erreferentetzat. Arraza, klasea, generoa hartzea bere referentzien artean eta nolabaiteko feminismo zuri burgesa problematizatzea. Nire tesia eta ikergaia pertsona izenetan eta euskal dizendegian dago oinarrituta eta izenetan gertatu den iraultzari erreparatzen badiogu horrere esan nahi asko topa ditzakegu, ez da. Batean ez dakit, lehen aipatu duan Carlos izateatik, ez dakit, Aritz edo Elorri edo ez dakit, Amets izatera pasatzeak horrek nik uste pista asko ematen dituela, ez? Jendarte eta pentsaketa, pentsamentu aldaketez. Eta... Bueno, eta gero... zera ez, politikoki egiten den formulazioa, herri langilearena eta euskaldun eta, bueno, batetik euskaldun dela hizkuntzaren jabe dena, hor, baldintza ez da irisgarria da, baldintza irisgarri bada, eta euskal herritar dela euskal herrian lan egiten duen guztia, hor, badator, buelta handi bat, ez? Bueno, horrekin lotuta, ziur aski, Euskara dela gure asabila, edo zera Joseba Sarrion Handiak, Moroak garalainopean liburuan aipatzen duenez, herriek beraien izatea osatzeko argamasa hori litzateke asabila, berak pentsalari zera berbere ezarabiar batetatik hartzen duztut hain izena, bida, Abderraman Ibkaldul, amalaugarren mendeko pentsalabari batetik hartzen du asabilaren kontzeptua, ez da? Argamasa hori, herri
bakoitzari bere izatearen funtsa ematen diona. Nik uste dut, gure kasua nahiko argi dela, euskera dela hori, esentzializatu gabe, baina autua, gure autua hori izan dela, eta nire ustez, gainera, etorkizunera begira, irudikapen inklusibo ireki eta irisgarri horretarako oraindik ere oso baliagarri dela. Agian, hasi beharko ginateke pentsatzen, euskaldun hizkuntzaren jabe izan, baino akaso euskaldun hizkuntzarekiko edo hizkuntzekiko jarrera baten kide izatea. Agian hor hasi beharko ginateke reformulazio batzuk egiten, agian egiten ari gara ibilian, ezta? Eta jarrera hori lotzea demokraziarekin eta justizia sozialarekin, ezta? Ai ez. Bueno, eta denboraz larri nahi, ez? Bai. Ez dauka denborik. 5 minutu eta vale, ez kontua da, bueno, pixka bat aletu nahi nuela, euskal abertzaletasunak nire ikergaia hau denez, sexu genero irudikapen identitate proposamen eta ideologia propiorik sortu ote duen hain justu hortik ere, ba herri identitatearen irudikapen berri horrek zer har dezaken ikusteko. Bueno, labur xamar egingo dut denboraz larri nabilelako. Orduan, bueno, galdera honi lehendabiziko erantzuna da, hau da, sortu alduen euskal abertzaletasunak sexu genero irudikapen identitate proposamen ideologia diskurtso propiorik, bai, jakina, ezinbestean, guaren diferentziazio faktorea delako eta diferentziazko jokoan sortzen delako gutasuna, ezta? Eta bestetik, sexu genero sistema azpiratua gaitzesteko tresna privilegiatua delako. Baina denez azpiratzeko tresna privilegiatua baita ere da azpiratuen resistentziarako gune privilegiatua. Bueno, sexu genero irudikapenen eta identitate proposamenen borrokan, ba 11.000 gauza entzun ditugu euskal emakumei buruz, bai historia urrunxiagoan eta bai gaur egunetakoetan ere, ezta. Ba Las Nekanes denok edukiko ditugu gogoan, ezta. Ama kastrantearen irudia kanpotik ez ezik gure literaturan ere hain maiz agertzen dena, ezta. Ama zutoina ere emakume neurritsua, sorgina, itxusia, esageratua, pelorrata entzun izan dugu, matriarkatuaren mitoa daukagu. Orokorrean ez femeninoa da erabili den beste zera bat, edo behintzat ez feminitate normalean eredugarrizkora lerratzen dena era bat ez da. Bueno, euskal abertzaletasunak horri ze erantzun eman dion, ba, alde batetik ideologia nagusiaren aldaera are eta bertutetsuago bat egin du. Hau da, badaukago literatura, bai idatzizkoan, bai ahozkoan emakume irudi bat ba, nola baiteko feminitate garbi ereduzko hori are eta garbiago eta ereduzkoagoa egiten duena, ez? Ama abnegatu totalak, ba garoatik hasi eta Sebastian Lizasoren bertsoetaraino, ba maiz agertu izan zaizkigu, ez? Eta baina bestetik baita ere sortzen da estigmaren balioespena egitea erresistentziarako. Hau da, beste emakume eredu bat sortzea edo estigmak esaten dizun hori zeure egitea, hori ere gertatu da, ezta? Bueno, hauek pasatuko ditut. Bueno, pixkat ereduarekin hautsi zuten bi emakume, Itziar Aizpurua eta Joyes, bai? Biek badute amatasunarekin bai batak eta bai besteak zer bizi izan duten galdetzekoa da sexu genero sistema horretan gure amatasunaren irudikapenak eta bestelako emakumeen ereduak nolako talkak sortzen dituzten aztertzea polita litzateke. Hemen matraka taldekoak, ba,
Euskal Rock Radikalarekin batera eta etorri zitzaizkigun baita ere beste emakume batzuk, ezta? Orduan galdera litzateke, bereizgarri ditugun sexu genero irudikoapen horietan zertze egon baliagarri eta zerrez etorkizuneko estatu herri komunitate berdintzaleago eta askeago bat eraikitzeko. Bai? Ba, esate baterako sorginen irudia ez da txarra edo otxo apelidaus basko zen bidez hainbeste ridikulizatu nahi izandako emakume ezetz esantzailearen eta mutur jartzailearen irudia ere oso baliagarria iruditzen zait, ez? Esate baterako nik uste dut ba, topikoen artean euskal edo umorearen hildotik, Euskal Herritarrez gehien egiten dena da que los vascos no follan, ez? Ikusi beharko genuke hor zer esaten ari garen. Nik uste dut hor esaten ari dena azpian askotan dela que las vascas no se dejan follar, ¿vale? Que no nos dejemos follar gratuitamente, ba, ez dakit, ez? Nik uste dut asko esaten duela gure alde. Hau da, beste irudi baliagarri bat, ez? Emakume indartsua, baserrikoa, gizonen lanak egin izan dituena, ez? Horri ere tira egin dizaiokegu gauza batzuk ekartzeko. Bueno, egun hauetan oraindik ere puri-purian daukagu, ez? 20 urteren ondoren, ba, emakumeek festan, arlo publikoan, kalean, berdintasunean, parte hartu alizateko eragozpenak, ez? Eta hori, beraien jarrerarekin behin da berri zilegiztatzen duten agintariak. Kontua da, nire ustez iruditeria horre guztiak balio digula, agian, eukidazake pekatutxo bat edo akastxo bat, eta da, feminitatearen maskulinizazioa handi bat dagoela igual horren guztiaren oinarrian. Eta benetan berdinzalea izan dadin, ba, maskulinitatearen feminizazio bat sortu beharko genukela gure iruditerian. Baina iruditzen zait horretan ere ari garela urratsak egiten, esate baterako Kukai dantza taldearen ikuskizunetan agertzen den iruditeriak hori oso ondo ekartzen duela. Ez dakit beraiek kontzienteki egin duten edo ez, baina kasi ederragoa iruditzen zait zerbait inkontzientea izatea kontzientea izatea baino. Hau da, zantzu hoben bidea litzateke. Bueno, bukatzeko, ba, gutasunak edo herri identitatearen aldarrikapenak edo abertzaletasunak baduela eraldaketarako indarrik, baita abantaila sozioekonomikoen gainetik ere, jakina arriskutik ere bai, ikusi behar dugu oso ongi hori nola egin, hau da, leno Andoniren galdera, ez, hor geratzen zena nola, eta zer, bueno, pues hori da ziure aski denok pendiente daukaguna. Bueno, ni noizbait esan izan dut eta berriro ekarriko dut, pues Amaiur, zera, ez? Mito fundatzaile berri bat beharko genukela. Esaten dut emakumeena edo ez gizonena, prekarioena eta euskaldunena. Edo beste era batera esan da demokratizazioan eta justizia sozialean sakontzearena. Hoxe. Bueno, tarte pixka-pixkat badaukau, gero kafeari igual laburtxo ingo digu edo dana dala, baina galderarik badago? Bai, Joan. Bueno, galdera baino gogoetak hola ozen esan da. Atzo ezin izan nuen egon, baino lehenago aipatu den Andoniren hitzaldiaren arabera ekarpen honena tabar. Nik konparazio egin dut nahita nahi ez bi hitzaldien artean eta sekulako aldea ikusi dut, bien formaren aldean, metodologiaren aldean, gauzak planteatzeko aldean, eta asko esaten ditu horrek. Emakume edo femini ez dakit, ez dut menderatzen azken tendentzien
xehetasun genero aldetik eta bar, eta orduan hanka sartuko de segurazki azten banaiz kalifikaziotan. Asizean ian Idurre medioetan erabiltzen den edo sailkapen hoietan politika orrialdeak eta kultura orrialdeak eta gertakizunen orrialdea aipatu duzu gertakarien aldea izango zela politikoena. Ados nago funtzean, baina nik uste badagola beste bat oso esanguratsua dena eta dala kirolarena. Bai. Nik uste nabarmenki kirolak duela lehentasuna. Eta ez bakarrik marka egunkaria delako, zelako garai batean Espainia osoan gubarne. Barkatu baino, atzo herenegun norbaitek esan zuen Telezinkon, Apodakak Telezinkon bizi ginela, eta batzuk lasestan, ez? Garai batean zen egunkaririk salduena, marka, baino horretan, sentitzen dut, baino ez de talde handirik ikusten alde nabardura bai noski, gara eta Diario Baskoren artean. Ze lekua daukan kirolak. Eta ze funtzioa betetzen duen, harritu egin hau Andonik lehenago ez aipatzea kirol nazionalaren funtsezkoetako frentea iriki zaigula, ez? Irikitzen ari dela aspalditik. Eta horren garrantzia ez azpimarratzea. Nik idazten ditut artikuluak, ni ariketa fisikoen profesionala naiz, eta diletante bezala idazten ditut artikuluak, eta ez dut problemarik izan berrian edo beste batzutan argitaratzeko diletante gisa idatzi ditudanak, kulturari buruz, musikari buruz, eta bar, eta kuriosamente profesional gisa idatzi deten azkena bain dela hiru hilabete edo nahiko artikulu iritzi artikulu xumea ukatu egin zait bai berrian bai garan kirolari buruz izena zuen kirolaz beste kiroltasunez. Nik irakurri dut eta oso interesgarria da. Eskerrik asko. Eta aipamen bat, igual lekuz kanpo dagona edo momentuz kanpo, baino esaten danean alegin bat egin behar dela nola gauzatu helburu independentistaren aldeko, nola jorratu, ze aldaketak egin behar dien eta bar, aipatzen ez den kontu bat, agian jefiak argituko digu orain lehendakari gai den horrek, baino ez detentzuten gure merituen inguruko inungo komentariorik. Hau da, Andonik egin du identifikazio erabateko bat askapen mugimendua eta ezkera bertzalearen artean. Niretzat iraingarria da. Ezkera bertzalea behintzat zentzu organikoan erabiltzen direnean. Nola ni zarra naizen eta ba, garaibateko militanteen ustakoa zerbait badakit historiari buruz eta esperientziari buruz eta zerbait idatzi dut horri buruz, gaur berrian agertzen dan ere liburuaren aurkezpena, propagandarako tartea. Gutxiegi, gure merituei buruz gutxiegi hitz egiten dugu, nire ustez. Eta azkenik lehenengo aipamenera joz, Rajoyren irudia jarri dezunean, nik gauza bat eman dit, eta pentsatzen nuen hildortatik joko zenuela, eta da, hiru emakumen artean zegoela. Beraz, nola botere maltzurrenak ere duen gaitasuna
alako politika, korrezio politiko bat bere ganatzeko itxura osteno batean, modu osteno batean ere ez. Ba, besterik ez. Beste inork, galderarik? Gero tartea luzatuko dauka feana, ez beldurrik izan horregatik. Beranduxo hasiko da, azken hitzaldia. Bueno, nik joani gauzatxo bat esan nahi diot, eta da egia da. Nire ustez, kirolarenak behar du puntu eta aparte bat, osea, jendarte honetan, sakoneko izate eta pentsamentu hegemoniko horretan jokatzen duen rolean. Nire ustez, bueno, kirola, osea, esan dut, kirol ikuskizuna, kirol sistema, eta bereziki futbola dira gaur egun maskulinitate hegemonikoa perpetuatzeko batetik zelai privilegiatua eta bestetik kapitalismoaren meritokrazia binda berriro erreproduzitzekoa. Nik hori nahiko argi daukat eta alde hortatik kirol horriena egia da oso politikoa. Oso politikoa. Ikurriñak hitz berdina dira, baina hor daukazu garbi asko nola daukaten esan nahi ezberdina. Oso desberdina. Eta horrekin berriz errepikatu nahi dut, imposiblea dala alako hitze zerrenden esan nahi finkoen zerrenda bat egitea. Eta bakarrik ikurri joan zerrenden dukera, adibidea nahi txu bat da, hori ikusteko, esan hitz bat, eta guztiz ez, hitz berdina, kontekstu ezberdina, esan nahi guztiz ezberdina. Orduan, eske, hemen mordu da hitz egiten dira honetan, ba hori eze. Bai, imaginatzen. Zan nahi ezberdin dituztela, eta hori ez da, ez gara horretzen eta bestia, baina hori da ez egin burka ez egin. Bat, hori zan bakar ezin. Bale, krik asko. Bueno, hemen utziko deuz, ondorengo hitzaldia ezin da atzeatu, non bait. Beraz, 5 minutu, eta 12 hasiko da. Azken hitzaldia Arnaldo Otegirena.